Kika musika taldea duela 2 urte sortu zen Euskal Herriko bi musikari eta landetako beste biren eskutik, 2 urteko lanaren ostean oholtzara eraman berri dute lan honen fruitua. Jatorri oso ezberdinetako doinu, erritmo eta estiloak uztartzen dituzte, Amaia Iriarte hitzei bizi eman eta bidaia eder bat proposatzeko. Arratsalde on ikusentzuleok eta hurrengo urteko Baionako besteen datak ezagutarazi dituzte jada, jarraian xehetasun guztiak eta azkenik Ipar Euskal Herrian gaindi mintzalagun taldeak sortuko ditu AEKak praktikatu egitasmoaren baitan. Proiektuaren helburua da parte hartzaileen euskara gaitasuna hobetu eta euskararen presentzia indartzea. Asteragoaz! 2025ko Baionako bestak uztailaren 16tik 20ra iraganen dira. Aurtengo data aldaketaren ostean, gogora dezakegu Joko Olimpikoengatik aurreratu egin zirela 10tik 14ra ospatu baitziren. Bilena positiboa egin zuten, jende kopurua apaldu eta besta lasaiagoak izan zirelakoan. Horregatik, herriko etxeak uztaila erditsuan ospatzeko nahia berretsi du eta 16tik 20ra izanen dira. Eta bestalde Xingarferiaren datak ere jakinarazi dira apirilaren 10tik 13ra iraganen da. Euskararen erabilera sustatzeko mintzalagun talde berriak sortuko ditu AEKak Ipar Euskal Herrian gaindi. Praktikatu deituriko egitasmoaren helburua euskararen normalizaziorako bidean parte hartzaileen hizkuntz ohiturak aldatu eta euskara maila hobetzea da. Proiektu honen bitartez, segurtatua izanen da, herri guzti horietan, astean oren batez, hainbat talde arituko direla euskaraz, herriko txokoetan. Beraz, euskara ere karrikara ekarriko du proiektu honek, euskara ekarriko du ere jendearen agoetara. Mintzalagun talde berri horiek Itsasu, Hendaia, Kanbo, Uztaretxe eta Baionan sortuko dira. Jakin bar da, jada 45 talde sortu zirela Urruña, Donibane, Loitzune eta Ziburun. Eta esperientzia horretatik ateratako bilana oso baikorra dela dio AEKak. Jendeak hitzez hitz adierazi du gehiago baliatzen duela euskara, aiseago ari dela euskaraz eta beraz zinez gogoa dutela halako proiektuan parte hartzen segitzeko. Hain zuzen, Ana eta Katialin ama eta alaba dira. Anak euskara ikastolan ikasi bazuen ere, urteekin euskara maila galdu du eta horregatik mintzalagun talde batean parte hartzea animatu zen bere ama bidelagun gisa hartuz. Esperientzia zoragarria. Hastapenean, bidelagun gisa ikusi dut aldaketa, hastapenean batzuk ez ziren ausartzen bat ere euskaraz mintzatzera. Beraz, bizpairu hitz erraiten zituzten, baina ez gehiago eta emeki konfiantza hartu dute. Esaten aldugu, bai euskaldunekin aldugu, baina hor taldeetan hartzen dugu denbora, ongi mintzatzeko ez dut atxematen nire hitza, etxoiten dugu. Praktikatu egitasmoan 2 perfil ezberdin izango dituzte parte hartzaileek. Alde batetik bidelariak eta bestalde bidelagunak. Azken hauek euskara bermatuko dute. Maila ezberdinei esker jariotasuna lantzeaz gain parte hartzaileen arteko harremanak ere sustatu nahi ditu elkarteak. Euskaraz izanen diren harreman sare berriak eta jende horrek talde horretan euskaraz eginen du, baina talde horretan ere erosotasuna eskuratuko du bere euskararekiko izan lezakeen lotxa edo ezintasun horri aurre egingo dio eta horrek bizitzako arlo guztietan ere euskaraz naturaltasun gehiagorekin eta erosoago egitea ekarriko dio. Ipar Euskal Herrian gaindi sortuko diren mintzalagun talde horietan parte hartzeko izen emateak jada irekiak dira praktikatu.eus webgunean. Kika taldea 2022ko irailean sortu zen, 4 musikarirekin, Joni Poxole gitarran, bera etorri da dola urte bat, Zoan Zamzeon basuan eta Julien Bouillet baterian, eta gero ni kantuan eta biolontxeloan. Egun batez hola elkartu ginen, eta justu elgarrin musikan hartzeko, konposaketa batzu erakutsi nien, kusteko zer pentsatzen duten ere,
eta geroztik hilabetero ikusten gira, eta sortzen dugu dena. Elgarrekin jotzen dugu, baina Julienek ditu moldaketak eta musika sortzen, eta gero nik testuak eta melodia batzuk. Egan nuke dela nahasketa handi bat, estiloen aletik. Musikari ezberdinak dira, jatorri ezberdinetatik, bai geografia mailan, bai estilo mailan, musika estilo mailan. Eta hori guziarekin batera, bakotsak ekarri du bere aztarnatikia, eta hori guziarekin sortu dugu kika, eta kikaren estilo berezia, azkenan, influenzia guzi horrekin sortua dena. Julien Bouillet bateria jolea eta moldatzailea, berak badu usea pixka jotzeko Afrikako musika estilo batzuk, eta beraz berak ekarri du batez ere eragin hori gure musikan. Atxeman daiteke beraz bai Afrikako influentziak, nahasiak, euskal musika tradizionalarekin, rock musikarekin, jazzarekin pixkat harmonien aldetik. Estilo aski berezia, azkenean. Alali guziz, eta ere bai, usu hori publikoak errandigu, usudan badirela pasarte aski tribalak edo pixka bat lujari lotuak, aski gogorrak, eta batzuk biziki aireztatuak, biziki atmosferikoak, hola. Beraz hor ere bat bidai bat, pixka bat giroen aldetik ere bai egiten dugun musikan. Bidaia bat musikaren eskutik, baina baita hitzen bitartez ere, naiz eta entzuleari askatasuna ematen dion bere ibilbide propioa garatzeko. Hasi nintzen idazten duela 3-4 urte, baina ez nuen baita ez bada helbururik dena publikoari erakusteko edola, baina denborarekin eta musikari horiek ezagutuz geroz, hartu niz, importantea zela ere gure barneko musikak ere eratzea, eta ene hitzen bitartez, nik ene bidaiak ondatzen dut. Gero, entzuleak bere bidai bat imaginatzen aldo edo beste gauza initz. Nik ez dut mezu bat ejan nahi. Bakotsak bere mezua hartzen dut, bakotsak bere biziarekiko edo momentu bertan duen giroarekiko hartzen du ere nahi duena. Luma bezain harina, ahia bezain pizua. Bidaia bat kolore eta jatorri anitzekoa, baina euskaraz, naiz eta beste hizkuntza gutxitu batzuei ere lekua egin diote. Ni lasaiago naiz euskaraz hitz eginez eta euskaraz idatziz, eta horrez gain euskaldunek hainitz bidaiatu dugu, historiantzak eta hola. Eta gure repertoriak bidai bat kondatzen duenez, mezu aski edekada ere horren akusteko. Inglesa edo espainola edo mundu osoan hitz egiten diren hizkuntzak, denek hitz egiten dugu hizkuntza hori. Aldiz, badira beste hizkuntza batzu, bojokan ari dira ezagutarazteko eta salbatzeko. Beraz, bai sartu dugu kanakia gurekin, geo hizkuntza, eta ustez geroan ere izanen dira beste hizkuntza batzu. Lehen kontzertua maiatzean egin dute eta publikoaren onespen edo iritzi positiboa jaso dute. Egia erran honen beldurra ginen pixka bat. Nola estilo hori biziki berezia den, bereziki hemen, Euskal Herrian, eta azkenean pozik izan gira emaitzaz, eta ukaintugun jendeen komentarietaz eta guzi. Ikusi dugu orokorki, senitu dugu bederen ajeraun bat, komentarioak onak izan dira ere bai. Beraz, konten gira, azkenean eta espero dugu bide horretan segituko duela. Urriaren 5ean Uztaritzen ikusteko parada izango dugu hurrena, bien bitartean, beren lehen klip eta kantarik lasaienarekin, itzulerekin agurtuko zaituztegu. Bidaia ia guztiek dutelako itzultzeko tenorea, eta baita guk ere plazer baduzue, bihar bertan hemen elkar ikusiko dugu. Bihar arte! Mitzuli lainoak egali nachte, zeru urdinaren dirdiran ageri arte, bihotzeko lesaian atxemanen dake.
itzuli